Gure planeta arriskuan dago, eta berehalako neurriak behar ditu babesteko. Funtsezkoa da gure hirien eta naturguneen defentsa aktiboa, ekonomia zirkularra implementatuz, berrerabilpenaren eta birziklatzearen bidez. Gasteiz hiri eredugarria da Europan, irisgarritasunagatik eta iraunkortasunagatik. Hirigune historiko eta bere eraztun berdearekin batera, mugikortasun iraunkorreko, bizi kalitateko eta etorkizuneko belaunaldientzako itsasargia dena. Lagundu iezaguzu kontserbatzen eta hobetzen. Badaukazu etxean behar ez duzun tamaina handiko gauzarik, ez utzi kalean abandonatuta. Artikuluoiek gure kaleak desitxuratzen dituzte, baina konponbide erraza dago. Deitu tamaina handiko bilketa zerbitzura. Usteko egun eta lekuari buruzko informazioa emango dizugu. Izan ere behar ez duzuna baliotsua izan daiteke, birziklatzeko dena prestatzen dugu zabortegian amaitzea ekidituz, edo bestela, konpondu eta berrerabiltzeko egokitzen dugu bigarren bizitza bat izan dezaten. Ongi etorri Second Hand Marketera, Gasteizko bigarren eskuko produktuen denda berria. Zergatik erosi hemen? Gure hiria eta planeta zaintzen laguntzen duzulako. Gizarte proiektu bat babesten duzu. Gasteizko tokiko merkataritza bultzatzen duzu. Joera den apaintzeko modu batekin bat egiten duzu. Eta hemen, altxorrak deskubritzen eta aurrezten duzulako. Nork daki ze bitxi aurkituko dituzun. Gogoratu, berreskuratuz, birziklatuz eta berrerabiliz, zirkuloa itxiko dugu. Eskerrik asko Gasteiz jasangarriagoa egiten laguntzeagatik.